hemen dago jendez gainezka, baina, hemen daude, non dago buika? Bueno, hemen onartzen dute buika dela eta ez buiaka. Ez nik buiaka esan da, berrobinatu hori gero, buiaka esan duzu, pero fijo. Non dago buika? Buika. Eta zuena zera, leiotik bera. Ez, leiotik gora beti. Zin buikatu bazunik leiotik, tio, leiotik. Bueno, eta non de besteak? Bakarrik utzi zaituzte? Etorriko dira garbiketarako, ze dira jende oso komprometitu. Orduan lanean daude eta garbiketarako etorriko dira. Eta ze egingo dute, garbiketako turnoa ere grabatzen edo garbitzen? Ez, garbitu bakarrik, ikusa entretenitzen kamerarekin, lan egin berdanean lan egiten dugu. Vale. Bueno, ondo pasa, buika? Ondo leiotik, bai, ondo pasa, bai. Bueno, hementxe ditugu ere soziologiako... Eta politikak, a ver. Hemen, nola ditzen zara? Ni Naia. Naiak zeuzkan gogoak hitz egiteko lehioatik ekin ezakit zergatik. Gero, Aitor etorri pixka bat. Eta hementxe, nortzuk dazkagu. Nola? Eta? Aitziber. Eta? Ainara! Bueno, hementxe daukagu Ibaetak ikasten duen neska bat, nola duzu izena? Aizpea, eta begiratzea, zu zestoakoa izan behar duzu. Asmain dezu. Bai? Bai. Baina hori da, pasatu ditazulako pegatinatik pegatinera vibrazioak, bai. Zer esan nahi zenuen? Ni naia na, markinakun na. Naia esan. Ni Aitorna eta amenabil. Gora zestua, jonek dino, jone. Zer ikasten duzue? Arte ederrak. Arte ederrak, baina hori ez da magiseko ikasgai bat? Ez. Eta zer da arte ederrak? Eta zer egiten du Ibaetako ikasle batek Bilbon? Derrigorten die. Zestua rodalako. Bueno, zer moduz hasi duzue ikasturtea? Ondo, posik. Oso ondo. Garkin, ni gaur ez denengo aldiz. Zer moduz hasi duzue ikasturtea? Ongi. Ezin hobeto. Ezin hobeto zergatik, Ainara? Hombre, juega honekin eske, ja, ongi, osea, ja. Ongi nola, a ver, ikusi dut dantza bat duzula, a ver. Eta zuk zer ikasten duzu? Nik soziologia. Soziologia, eta zu? Ni pedagogia. Pedagogia, claro, Ibaetakoa. Baina zer moduz hasi duzu ikasturtea? Ondo, bueno. Pira batzuk, baina ondo. Pirak? Bai. Ia, lehenengo egunetik. Bai. Zio hasten gara, ja, Txibata. Hasi duzute ikasturtea, zer egin duzu orain arte? Zerrez. Klasera joan? Bai, hori bai. Bai. Bueno, bintzat... Presentzia egin da, akto de presentzia. Bai, hori da. Eta zer ikasi duzu? Bai, zerrez. Zer espero dezute? Espero de aurten euskara sareak indarratzea. Zer da euskara sarea? Euskara sarea da, sare bat. Dagoela Josita Leioako kampusean. Josita ze puntu tiporekin? Punta de cruz. Eta gaude fakultate bakoitzeko pare bat pertsona eta eragile. Eta aurten helburua izangoa Leioako kampuseko euskeran egoera astintzea. Bueno, egin eskaera bat zure gainerako irakaslei azterketarik ez jartzeko. A ver, kamarara begiratu kamarara. Bueno, haupa, soziologiako irakasliak favorez, kurtzo hontan, azterketaik ezin. Zeguk ez teu ikasten, dardun ez teu aprobatzen. Eskerrik asko. Bueno, eta ze espero duzue aurtengo ikasturtea? Klasetatik aparte. Ze zuek klasetara... Bai? Bai, lan egiten dugu. Bai, zer egiten duzue? Modeloak barestu. Bueno, hementxe daukagu
Pertsona berri bat. Kaixo! Kaixo, nor zara zu? Ni Eneritz. Eneritz, nongoa? Ni lekitxarra. Lekitxarra! Ni Maite, dana ondarrutarra. A ver, aklaratu gaitezen. Osea, jartzen bat zara, nire eskuiako aldean Maite zara. Bai. Ta ondarrutarra? Ondarrutarra. Da orain? Eneritz lekitxarra. Ze muz hasi duzu ikasturtea, ze ikastezu? Nik ikasten dut, Hostia, jodi ez da zuia, tío. Ez da lekitxarrez berbetan. Ondarrutarra. Nik ikasten dut kazetaritza. Zuk? Kazetaritza. Bai, zuk? Kazetaritza. Zuk? Kazetaritza. Kazetaritza ero kafeteritza. Zer da kafeteritza? Kafeteritza era geuk jun lehioa eta etxen dugu gauzi, oza, lehenengo aiaten gan lehioa baja hortik autobusetik kriston notazen Mikel Laboan kristona xitzen dagoa. Eta orduan juten ga kafeteixa jantea gozari pintxo eta keja bat, esan nahike gauza bat. Vale. On, gerua pintxo txiki xauak etxen dabe lehiako kafeteixan. Oza, amendik, zeu zeinei esatetzau horrek handi xauak etxeko. A ber, zu, lehiako kafeteixako kozinerun mesedez pintxo handi xauak eizen, ke? Baina zu? Ez zingen lehioatik eko aurkezpenean egon. Ni, bai, zelan ez ez. Bai, ba hori, egon zinela? Bai, Eta zelan joan zen? oso ondo. Oso ondo, hola bakarrik. Oso ondo, joan zen, oso bat eta ondo bat. Osoaren atzea. Zenbat pertsona egon ginen? Ba, 20 bat. Hogei? 50. 30? 40. 40? 50. A ber, zer dio kamarak? 2000! Eta beste keja bat ezaleik, Keja. Antzoki mesedez tragu bizkat merkeauak ipini zen, ze ikasliga ordun. Kaixo! Hor zara! Ni Julen. Julen, hasten du Sound System? Bai, bueno, gara Iker eta ni anaiak, eta, bueno, ni bietako bat nahi. Eta zer egiten duzu hemen? Bueno, gaude pizka bat martxa jartzen ez gauari, eta elektrotxarangak hasi duena amaitzen. Eta ze musika klase jartzen duzu? Denetarik, baina baldintza da apur bat kritikoa izatea, eta betiko rolekin ez betetzea. Eta zer moduz gaur? Primeran, espero genuena baino asko sobeto joan da dena, eta oso pozik gaude. Bestea eskakeatu da hortik entrevistatik, baina, bueno. Urrengo lehioatiken aurtengo lehenengo jaialdian pintxatuko duzue? Eskaintzen badiguzu, primeran gu prest. Bai, gu ere! Oi, kontu bazpa. Bazpa? Kontu bazpa? Lengoan lagun bat, mareatuta pompa burua. Paretarekin jota. A ver. Eta hemen jarraitzen dugu zazpikatu gaztetxean. Hemen ditugu bi neska hauek.